Patricia Tarroel zientzialari espainiarra da. 1981 Madrilen jaio zen. Fisika da eta fisika kuantikoaren munduan ikertzen du. Materiala oso txikietan nola jokatzen duen aztertuz. Madrilgo Unibertsitate Konplutentsean fisika ikasi zuen eta ondoren Parisen doktoratu zen. Geroago Sitges Espainiako ikerketa zentro garrantzitsuetan lan egin zuen. Bere lana atomoak zero absolututik hurbil dauden tenperaturaino moztea da, materiaren egoera berriak aztertzeko. Hori esker, Bose-Einstein lehen koordenatazkoa sortu zuen Espainian, eta tantaka kuantiko deiturakoak aurkitu zituzten, oso materia mota bereziak. Bere ikerketa unibertsoa hobeto ulertzen laguntzen dute eta etorkizuneko teknologiak garatzeko balio dezakete. Bere lanagatik sari asko jaso ditu eta adibide bikainak da zientzialari.